Oan jetxiko gaitu amala kilometron behera. Da gaur elurra gorra zeok, azkarra zeok. Eta adibidez, ba, hau eroingoek. Toki maten hobestek, nik arris, toki arriskutzutan kaso ingo zoat. Aurretik abisa ingo zoat, frenatzeko, makalo juteko baina. Toki da bat zeokola, 360-ko errebuelta baek. Han entzuate zer zango, tan hartuko ikostiago bat hartuko ik, baina akordakoek. Ez que bestela pentsako itan arreza ala, teitzek? Baina, bueno, elur eta minik ez da hartzen. Baina hori grabe berri gu, nola erreitzen. Tres! Ai! Bueno, bagoaz. Ale, ai! Ja, okei! Got, got, got! Ale! Okei! Zabaldu pixkat ezkerrea, Alex, hemen. Bai. Ahí está. Ay, qué pena, me he caído. No pasa nada, ¿estás bien? Sí, sí, sí. Rudik eta Andonik aipatu dozti hori behin da berriz. Tentsinoa, ez? Txakurra eta trenioa artean. Orduen, kurba eta napurtzu bete, tentsinoa gartzen duenean hor, orduen eta korre ez deko zunean hor, lurrera, jotzoaz. Hop! Ondo! Bai, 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 ez ondo! Okei! Hop, hop! Hop! Hop, hop! Ez paraje zora garria. Pinuetatik txakurrek tirak amen. Hop, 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 hop! Oso ondo, hori da. Iopa, saltoa, iopa, hori dek. Hop, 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 hop. Kontu hemen, Alex, suabe. Suabe hemen. Que pasada, Andoni? Ikaragarri, eh? Wuh, wuh! Oso ona! Ale, ale! Ale, ale! Venga, ona, ale! Apa, mani jaia! Apa, bea! Hop, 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 hop! Got, got, got! Ale, hop! Jendeak edo takillo erabiltzen ditu eizeko txakurrak. Brakoak, zeterrak, nordikoak eta brakoen arteko nazketak lasterketa azkarroiek egiteko. Diala txakurra oso oso esplosiboak eta indartsuak. Hop! Hop! Okei, hop, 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 hop! Venga, va! Despiste? Bueno, apurtzut beldurtu naz, bazenaz batxa onganetik. Ah. Esan dozti ere, lehenengo tenzinua ez galdu eta bigarrena ez askatzeko trineoa, baina karo. Duanean trineoa horrela eta zuk ikusten duzu, ostia, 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 tak, joera da eskuak soltetea, ez? Zerorketak, bueno, velozidada nahez izen da, perjoa naz, zerorketarako, ez? Baina oso oso polita, oso polita. Hop, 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 hop. Okay. Oh. Okay. Okay. Hop, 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 hop. Okay. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop,
ebili ginen Baltasarrekin eta Jaskekin beste txakur mota batzukin, baita txakur hauek eta baita Jaskiak ere ba, oso estetikoak biek ez, guzti desberdinak ez, distantzia desberdinetarako eta estetikoki ere oso desberdinak biak ez. Baina benetan hau da, ez, elurretan ibiltea txakurrekin eta trineoekin, ez? Guk azten gara pentsetan eta dinozu, jode, trineo bat eta txakurrak eta lehenengo gauza etortzen datzune burure da elurra, ez? Orduan, ba, paraje zoragarri honetan elurretan ibiltzea eta ba, jente zoragarri honekin. Okay. Hop, hop! Ke pasada, ikaragarria da hau ikustea, eh? Ikaragarria, benetan. Ezin zu imaginau, zer dan txakur batekaz, zei txakurrekin noa. Uf! Hop, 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 hop! Okei, okay, apagonie! Oso dao. Okay. Badakit, imaginatzen dut, holan, Andonik prestatokiko zauen, edo ba, sekien bera non eroriko nintzen. Bada, kur bat holan oso itzia, erradura bat holan. Han etxo bat ezer bezango, eta hartuko ikostiago bat hartuko ik, baina akordakoek. Bera pasada lehenengo eta ja, imaginatzen dut, ba, ni lehenengo eta zuk etxo iso gata mar segundu. Orduan ja imaginatu, bueno, honi kabroiak han pareko dago eta barringo da horitaz, ez? Ez que bestela petxako itan arreza, ala, anteitzek! Hop, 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 hop! Hop, hop! Hop, hop, hop! Hop. Hop, amari jaia. Amaia. Ai, hein! Hostia! Jo! La puta! Qué pena! Joder! Cago en Dios! Kurba batuek. Eh? Oso ondo hartuek, kurba. Bai, baina kagur la leche. Joder! Tentzinu galtze bizkat. Ah, hor txeko zetan jota. Ez konturatu denaz? Bai, bai, ezke erregultatze garen bizkat alfombria. Ah. Ezke hau testentzatzen maldima, bai. Direzio ipegatzen gau. Bale, bale. Ordu plaz. Bale, ordu nara, ezke ez do konturatzen, porque eusten dut eta... Zailadek, zailadek, vale, vale, gainan leleko aldia. Vale. Ezke oso ondo hartuek. Ezke... Espetakular. Zorion dudu nau, kurbea paselan paseoten eta ez dakit olan nahiko polite izan da, baina hori ze, berriz ere hori ze, baten zinua galdu dut, eta lurrera joan naz. Eta hor bai emondoz dela morrue, bestetan azkenan ikasten zauz, baina olako kurba aterradurakin eta aldatzenan eta velozidade horretan, ostia, ba, ni postu naz, pasau dut, eta doni, oaaa! Eta alako batean, de repente nik ez dakiz zeo ostien duten, eta karot. Eta erori naz hor azkeneko txampa horretan, ez? Penaz, baina bueno. Balak ia damen eroriko itxan. Bueno, hortzen abil, eh? Iau! Ah, baina ondo, ondo, ondo. Ez lako sensazioa dan, txakurreka segotea, teben trineo baten, eta txakurrak tiraka ibiltea, ba, kriston pasada. Hau da, bueno. Etortzeko eta hogei ogota mar kilometroiteko pareu gabe, eta da, pasada bat, txakurrekin dagoen harreman hori ez dakit, ikurten dutzez batez ere, Andoniri gehiago bere txakurrekiz, ez? Aginduak emon eta hortze, hop, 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 da, ikaragarri, benetan, eh? Ikaragarri.
Hop! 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 Jale! Ba! Ba! Hop, hop, hop! Hop! Beraz ama! Gut, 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 gut! Hop! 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 Oso no! Gut! Beraz ama! Jale! Hop! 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 Oian las goran eta putzu beko estetan jaki egeiago txakurrei! Hop! Hop! Ba! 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 Venga, hai! Hop! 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 Ba! Venga! Hop! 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 Venga, bea! Venga, mare, jaia! Hop! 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 Ale! Got, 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 got! Apoi hondi! Venga! Emo na purtsua! Venga! Hop! Okei! Okay. Okei, okay, mare, jaia! Venga! Hop! Hop! Que pasada! Hop! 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 Venga, bea! Hop! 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 Azkenean abot bari geldituko naz. Hop! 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 Oso ondo! Venga, zaba, segi! Segi! Segi, ba! Hop! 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 Besoetan ekatu naz apur bat, ez? Oan, elduten nauen asko eta... Zaki, besoetan hor apurtzu bet nekea nabaritzen dut orain, eh? Ke pasada, Andoni, da? Oso polizia, eh? Oso polizia. Alti landi no imaginazan, eh? La hostia, eh? Aldaz goran, Andoni Cabroia, urten dago 8 txakurrekin eta nik 6kin. Baina horien aldaz goran, 6 txakurri irten da. Egun osoa kilometro pilo bat indoguz, torrun apurtzen behar lagundu behar da. Lagundu behar da. Venga ba, bagoa. Hop, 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 hop! Bueno, bukaean, nakamaren aurrean, sekulako beste hartu dut, ez? Baina oso gustora. Andoni! Ondo, oh, eh? Ondo, ez, kristona. Thank you.
gertu-gertutik dekugu zein beste geuse, benetan pena merezidu dauriena edo sentitzea edo praktikatzea. Eskazunetan, trineo bategaz, txakurrek astiraka, elurretan, Araneko Baiarean, Mongarrin, lantalde bat hau non posible egiten duten zuek hauek sentitzea, ez? Beraz, altza sofatik eta hon etorri!